Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, azido karboxilikoei buruzko beste ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, molekulak marraztuta dauzkagu eta izendatu beharko ditugu. Lehenengo eta behin, talde nagusia zein den jakin nahi dugu. Hemen, karboxilo taldea daukagunez, hau izango da gure kate nagusia. Orduan, gure katea azido bat izango da. Gero, zer gehiago daukagu metil bat eta lotura bikoitz bat. Zein izango da gure lehenengo karbonoa? Talde nagusia daukan karbonoa. Hau da, hau izango da gure bigarren karbonoa eta lotura bikoitza hirugarren karbonoan izango da. Eta gure kate nagusia dauka bat, bi, hiru, lau, bost karbono ditu. Orduan hau, pentane bat izango da. Orduan datu horiekin ja, izendatu aldugu gure katea. Lehenengo eta behin, erradikalak ipintzen ditugu. Bi, metil, pent, bost karbono ditugulako, lotura bikoitza, hiru, en, eta ohiko atzizkia azido karboxiliko bat delako. Hurrengo kasu honetan ere, azido karboxiliko bat daukagu gure katen talde nagusia karboxilo taldea da, orduan hau ere azido bat izango da. Eta zer gehiago daukagu etil bat, kloro bat, eta zergatik daukagu hau erradikal bat dela eta ez kate nagusia, ikusi aldo zuenez, hau lau karbono ditu eta hemen bakarrik bi, orduan hau luzeagoa denez eta karboxilo taldea eduki behar duenez, hau izango da gure kate nagusia, 7 karbono dituela. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, 7. Eta informazio horrekin izendatu aldugu. K, baina horrerago dagoenez, lehenengo eta behin, etila, lehenengo karbonoa hau da, hau bigarrenean eta etila hirugarrenean. Orduan, lehenengo eta behin, etila ipiniko dugu. Hiru, etil, bi, kloro, eta lotura guztiak sinpleak direnez, hau heptanoa da. Eta azidoa denez, ohiko atzizkia ipintzen dugu. Hurrengo kasu honetan, berriro ere karboxilo talde bat daukagu, baina bi muturretan karboxilo taldea daukagu. Hau, azido bat izango da, baina gure atzizkia dioiko izango da kasu honetan. Eta gainera, bi hidroxido talde dauzkagu. Zein izango da gure lehenengo karbonoa? Berdin da, zeren hemendik hasten bagara, hau bigarren eta hirugarren karbonoan izango dira, eta hemendik hasten bagara ere hidroxidoak bigarren eta hirugarren karbonoan izango dira. Orduan, hau ipiniko dut nire lehenengo karbono bezala. Orduan, izendatzerakoan, hau bigarrenen eta hirugarren karbonoan daude, orduan izango da, bi, hiru, di hidroxido, eta orain kate nagusia. Gure kate nagusia lau karbono ditu. Orduan, but izango da, lotura guztiak sinpleak direnez an, eta di ohiko atzizkia. Eta azkenik, kasu hau daukagu. Berriro ere, karboxilo bat da gure talde nagusia, orduan hau azido bat izango da berriro. Eta gainera daukagu metil bat bigarren karbonoan, zeren eta karboxiloa daukan karbonoa lehenengo karbonoa izango da. Eta laugarren karbonoan aldehidro talde bat daukagu. Gure kate nagusia lau karbono ditu berriro, orduan informazio horiekin izendatu aldugu kate nagusia. Orduan, lehenengo eta behin erradikalak ipini behar ditugu. Hau metil da eta hau formil. F, M baina errerago dagoenez, lehenengo eta behin, formila ipintzen dugu. Lau formil, bi, metil, but, lau karbono direnez, an, lotura guztiak sinpleak direnez, eta ohiko azido karboxiliko bat daukagulako. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.